gaur Aiaraldeko greba batzordeak deituta ekitaldia egin dugu Luiandon. Aurten urte hasiera honetan jada 3 langilek bizitza galdu dutela salatzeko eta nolabait inauguratu dugu panela hau azken batean lan heriotzak edo lan erailketak, salatzen joateko Aiaraldeko gainontzeko herrietan egingo dugun bezala. Eta, helburua da egoera hauek ez normalizatzea, erantzukizunak eskatzen jarraitzea, eta nolabait, lanean bizitza galtzera kondenatuak gauden honetan, egoera salatu eta ikusarazteko panelak jartzea eskualdeko herri guztietan. Greba batzordetik ulertzen dugu ere lan heriotzen afera edo ez dela zerbait kasuala, da sistema kapitalista honek, langileon bizitzen gainean esartzen duen esplotazioaren beste ondorioetako bat, eta greba batzordeak ere jarraitzen du lantzen, pixka bat Aiaraldean modu duinago batean bizi ahal izateko, dinamika zabalago bat, lan heriotzeetaz gain, dauden gainontzeko aferak ere lantzeko, eta ikasturte hasiera honetan hurrengo astean daukagu deituta asanblada irekia, 18an Laudion egingo duguna, ikasturtea erronka pila batekin hasten dugulako. Horien artean, mobilizazio ezberdinak ere aurre ikusten dira, mercedariasetako afera oraindik ez dago itxita, orduan pixka bat guzti horri heltzeko.